Ieba! Kaixo! Sartu! Haze ekipoa. Kaixo Argider, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri. Sartu lasai. Arratsaldeon Argider. Eta arratsaldeon Irukote. Araitz? Izei eta Einaut, ezta? Ongi zaudete? Lasai zaudete? Bai? Zenbat urte dituzu, eh? 11. Araitzuk 11. 8. Eta zuek 8. Biskiak zarete orduan? Bixiak zarete. Bai. Eta nor jaio zen lehen bizi? Ze jaio zan biotan lehenengo. Ni. Beraz orden horretan zaudete, ezta? Araitz, Izei eta Einaut. Oso ongi, Argider, arratsaldeon, zuk noiz erabaki zenuen guraso bakarra izan nahi zenuela? Bueno, nik uste ez da, hola, momentu une bakar batez, bizitzak ematen zaitu bere biden, eta, bueno, beti oso umezalea izan naiz, eta ama izan nahi nula garbi neuken, eta, bueno, momentua iritsi zanen bikoteik ez neuken, eta pentsatu nun, zatik ez nionek bakarrik. Da zuri Aukera berri bat. sistemak ezarritako hori ez zitzaizun gustatzen, ezta? Lehen Maitanek almen posizionala deitu dion hori, ezta? Ez du zertan izan beharrola, ez? Nik uste bakoitzek bere zoriontasunai behitu behar diola, eta gogoa baldin badukezu eta ahal baldin badezu, aurrea egin behar dela. Bestek zer esango dutenarik kasu gehiegin gabe, bestek zer esango dutenai beida baldin bazaude, asko mugatzen du horrek. Adopzioaren aukera ere, aztertu omen zenuen, ezta? Bai, behidatu nun eta harritu eta gelditu nintzen alde batetik ze prozesu luzea dan, garestiare bai, eta gero horre bete behar dituzu baldintza ezberdinak, zu zaren estatuak exigitzen dizkizunak, beste estatu batetik ekarri bar baldin badezu, hango eskakizunak ere bete behar dituzu, eta oso bide komplexua, eta gero pertsona ama bakarra zarenean ere, hainbat estatuk adibidez ez dute onartzen ama bakarrarentzako adopziorik, eta horre deskubritu nun mundu bat, trabaz betea eta komplikatua, bai. Ama bakarra izatea erabaki zenuen eta begira, orain ze familia handia zarete. Gogoratzen duzu haurdun geratu zinen lehenbiziko aldi hori? Araitz sortzen hasi zen aldi hori? Bai, gogoratzen ez. Nik, esan duen bezala, azkenen, bilatzen dezun zerbait da, eta egia da nik zortea handia izan nun, seitun gelditu nintzen. Eta zenei ere esan ziaten, hau hemen ez da, gauzak ez da matematiketan da bezala, bi gehi bi ez diela hau izaten, agian bai, baino bagian ez. Eta, probatzen hasi, eta bazoa zorrez, bide baten, eta egia da seitun gelditu nintzela. Eta bai, poza handia, bai, noski. Ondoren, jaiotzaren ondoren, Agurnek aipatu digu, ezta? Umea etxean, dutxatu egin behar duzu, erosketak egin behar dituzu, bakarrik zaude umearekin, zu nola moldatzen zeinen? Hor, hasi iten da dena. Zu, ni guatzen naiz, haurdun gelitu eta erditzerako ikastarotara eta juten ginen, eta hor dana prestatzen zaituzte erditzeko momentu hortako, eta dana horri behi da, eta nik kontuatu nintzen, hor bukatzen dela ematen du, ez? Prozeso, hor bukatzen da urdun aldea, baina hor hasten da errealidadea. Eta hor topatzen zea, hori, erosketak egin behar die, zure jana prestatu behar da, labadorak jarri behar die, gauza pila badaude, eta nola, nik uste moldatzen ikasten dezula alabeharrez, eta gero oso praktikoa izan da. Nik loiteko taolare beti, nerekin hartu izan ditut, ondon hartu izan ditut, netzat asko zeroso guazan, gaina oso lotako txarrak izan die, hiruek, eta gau ez ere bularra eman bar diezu, eta beste gela baten baldin badukezu umea, hauntza jun bartzea, eta jekin bartzea, eta nik ondon hartu,
eta zenbateko asko zero sogo, ez? Umeak tragoxka, bealo, nilo, eta jutentzea trukok bilatzen, eta honek esan dena, dutxatzeko? Bueno, nik araitzekin nahiko ondo, bakarra zan da ondo. Beste bikin jatzien bizien iru. Iru eta araitz ingurun, da beste bik amakatan jartzen ditu, nahi behira, pixkaten eoten bazien, araitzei esaten nion igual. Iozu ez dakize, iozu bakize, eta hola, tita 10 minutu, eta geho beste batzutan aprobetxatzen nun, araitz ikastolan baldin bazeon, beste bik ez, ordun ez iru, diedi, ordun txe, igual, bueno, o bat lo dau, beste ez, o bestekin sartuko naiz da. Hortxe, bilatzeit juzu, ez dezu ezer programatzen, dana da... Erosotasuna ere bilatu behar da, ezta? Bai. Eta aipatu duzu araitzi laguntza eskatzen zeniola, araizu zu zartxagoa zara, zure anaiak baino. Nola moldatzen zara, zure bi anaiekin? Bueno? A ver... Asarrek asko gitzitugu. Hori ere etxe guztietakoa da, Amari laguntzen diozu, ez da, tarteka? Bai. Eta bestela, irua batea hor gehitzen gara baita, eta nik zaintzik biaia baina bestela ondo. Eta Izei eta Einaut, ze gertatzen da, bihurri xamarrak zaretela? Biak edo hiruak edo ez dakit nor, baina bihurri xamarrak zarete? Bueno. Bai, pixka bat bai. Haze festa, izango duzuen etxean, ez da? Araitz, eta zuri inoiz galdetu dizute zure eskolan edo inguruan lagunek zure aitari buruz edo? Galderaren bat egin dizute? Bai, haber, nun daun. Eta nik esate den, ez dauketela, esate dute, hilintzan, hola, beti aztegi hilintzan etio. Eta ere nik esate dutela, ez dauketela, orduan behitzei pixka barrituta. Zuei, galdetu dizuete Izei eta Einaut, noizbait galderarik jaso duzue horri buruz? Bai. Bai? Eta zer erantzun duzue? Ez daukeula. Argider, etxean pentsatzen dut honi buruz hitz egingo zenutela, ez da? Bai, bueno, hitzein, azkenen hain naturaltasunez bizidue, beraiek bizidue, gu hola gea ez, figura hori ez dago. Nik uste askotan gehiago txokatzen diola, igual, karo, etxean atieta ama dauzken antzat, igual gu berezigea. Zebeak atieta ama dauzke eta guren, igual falta bat, orduan galdetu iken die beraiei ez. Oi, nun da, edo, ez, ozein da, baina beraiek, hola, bueno, amatxo dau, eta gero amona dau, eta izebak dare, eta lengusu dare, launek daude, familia hor dao, baina etxen, amatxo dau. Eta holako xe natural bizi du, esan nahi dut, eta gero gaur egun, ja ezberdina da, ez da lehen bezala, baita badituzte lagunek, obi ama dituztenak, edo, orduan, bueno, ez da, nik ez dut uste beraiek ondo iruditzen zaitea ematen dutela hori. Gero eta anitzagoa da, ez da, eskola ere gero eta anitzagoa izango da. Bai harritu nago adibidez, eskola ipatu dezunen, oandik eskola liburuetan, gai hau jorratzen hasten danen, eta kuriosoa iruditu zait, eskola liburuetan oandik, atala egotea, ama txikitan, zu jarri behar duzu, ama txikitan, eta gero aita txikitan, ez? Hoi ere oso, oandik oso estipula, zergatik ez da igual uzten bakoitzaren zat atal hori irekita, ez? Nola jarriko zendukezuk zure familia, eta batek jarriko ditu bi ama, bestek bi aita, bestek ama bat, edo aita bat, edo... Oandik ere oso badagola hori kuadrikulatua iruditu zaita, harritu nago horrek, bai?